orain dela oso gutxi arestian sinatu izan da hitzarmena, lan hitzarmena, 11 urtez hitzarmenik gabe egon eta gero. Da berri garrantzitsua, dakizuen bezala lan hitzarmena oinarrizko lan tresna, oinarrizko tresna delako instituzioetan eta alegia baita ere Iruñeko udalean. Azpimarratu behar dut, hori ez, dugun poza honekiko, eta baita ere azpimarratu nahi dut momentu honetan eta berri honekin udal gobernu honek duen kudeaketarako gaitasuna. Lehenik eta baita gustatuko litzaidake eskertzea urte honetan sindikatuek egindako lana. Madriletik inposatutako legeen ondorioz lan egiteko aukera ez zenez oso zabala kostatu zaigu, baina ulertu dute ezin zen gure jarrera eta eskumena, eta nik uste dut lortu dena oso aberasgarria da, eta nabarmenki esan behar da hobetzen direla langile guztien lan baldintzak.